la costumbre de la marca del tenis, por un día de hoy. Eskerrik asko denoi, sari hau, pozik hartzen dugu elkarte guztiak, guretzako Nestorren egaluzeak, bultzakada hon bat emoten deuzko aurrera jarraitzeko ekintza honek antolatzeko herrian. Bai kristautasunaren barruan sinismen eta respetoz, bai sozialki turismo arloan, gure herrira kanpotartzen dugaria etorri dezan. Ikusi dozuen lez, lan asko dugu urtean zehar bariku santuko programa aurrera eroateko eta euria badan batzera. Eskerrik asko, enpresa eta dende guztiei limosna gutxi asko gaz, gure gastuak aurrera eroaten laguntzen gaituelako udalaren laguntza barne noski. Ezker beroa gure goizetako prozozinoko Santiago konpainiari, gure trompetero banda gaztie, eta arratsaldeko zenturia romano danborrero taldeari. Ezkerrak gure andero guztiei, eurek bai dira gure pausoen burbilak kaleetan zehar ibiltzeko. Ezkerrak maiordomo guztiei. Ezkerrak aingeru astui gure taldearen dokumentazioa lanbikaina egiten dabilelako. Ezkerrak ere bai gure parroko Jon Etxebarria eta Juan Luis Josemari eta Itxe Adrianeri gure Frantzisko Torrak. Eta zorionak zuzendaritzako Jesus Revuelta lehendakariari eta Santi Laiuno lehendakari ordea, urte guztian lanpetuta eta arduratuta dabiltzelako. Aipan merezi bat nire maizu taldekoa dan Luciano Astiarria lorenderi berak, pasatu duzku lekukoa taldearen lanean jarraitzeko eta bera da sari honen parteide importante eta garrantzitsua. Ezin dugu ahaztu gure Pedro Recalde, Berakruzeko lehendakari ohia oso gogoan daukagula. Eta bukatzeko arro egon behar dira pentsatzen dut gure lehenengo belan handiak, gure amumak eta itxitzek noraino ez du garan ikusita. Eta ziur nagola, elkarte honek partaidetza guztiak bihotz-bihotzez eta ezer itxaron bari lan bikaina alegintzen garela egiten alkarrik gure kultura, sinismena altxor modua zaintzen. Eskerrik asko guztioi,